Kaixo, oraingoan bia tasa honetan eskatzen diguna azaltzen saiatuko naiz. Adimen artifizialarekin eduki digital bat sortu behar dugu ikasgelan erabiltzeko eta edukia transferigarria izan behar du beste irakasle batentzako eta suposatu behar dugu irakasle honek aurre ezagutzarik ez duela eta azaldu egin behar diogu nola egin dugun prozesu guztia. Nik aukeratu dudan eduki digitala infografia izan da, bai? Eta hemen testua eta irudiak adimen artifizialarekin egindakoak izango dira. Lehenengo gauza gaia aukeratzea izan da, nire kasuan erizaintza oinarrizko teknikak ikasgaian ematen dut klase, eta hurrengo gaia pazientearen higienea denez, higienearekin infografia bat lantzea prestatu dut, pentsatu dut. Orduan, horretarako, lehendabiziko gauza, chat GPT erabiltzailea izan da, eta hor pronta sartu diot. Komentatu diot lanbide heziketako irakaslea naizela erizaintza zaintza osagarrietako zikloan, eta erizaintza oinarrizko teknikak moduloan ematen dudala klase, ikasleek pazientaren higienea hobean egiten ikasi behar dute, eta hori azaltzeko infografia bat prestatu behar dudala ikaslei prozedura egiten nola egiten den azaltzeko. Euskeraz sartu dut, eta ikusten duzu, promptean saiatu naizela pixkat kontekstu ingurua azaltzen, bale? Zertan ematen duten klase, nori zuzenduta dagoen, eta zein dan lortu nahi duten produktua. Chat GPT-ek hori esan da infografia osatzeko datu hauek eman dizkit, egia esan nahiko zuzenak iritu zaizkit, baina agian infografiarako testu laburrago batean egitea hobek nahiko nuke. Orduan, mesedez, testu laburrago batean egiteko eskatu diot, eta pazientearen higienea hobean, azkenean 5 pausu hauek eman dizkit. Behin testuarekin gustora gelditu naizela, infografia nola egin erabaki dut, nik Canva programaren bitartez egitea erabaki dut, oso intuitiboa da eta nahiko errez erabiltzen. Lehendabiziko gauza krear eta infografia ematen diogunean, irekitzen zaigu beste pantalla hau, eta pantalla hauetan ematen diguna da infografia egiteko diseinu ezberdinak. Ikusten duzue diseinu piloa daudela, gainera ikasgelan erabiltzeko nire ustez diseinu politak eta koloretsuak, eta orduan behin diseinua aukeratzean, ja testua nik adibidez hau aukeratu dut, eta aurretik chat GPT-ek emandako testua prestatu dut. Eta hurrengo pausua irudiak txertatzea izango da, eta hori bai pixka gehiago kostatu zait, kraionekin egin dut, ikusten duzuen bezala, nahiko saiakera anitzak egin ditut, eta hemen egin dutena da, adibidez, pronta nola sartu, kasu honetan, material de higiene del paciente hospitalario, jabon, agua, hemen idatzi dut, eta draw it now ematen diozunean, segundu gutxi batzutan, proposamenak, verifikak eres un ser humano, eskatzen bali maizu, ematen diozu, eta ikusten duzu bitartan, orain irudia sortzen dago. Irudia azkeneko zerrendan ipintzen digu, orain dikan egiten dago, eta behin irudi proposamena egiten digunean, hemen lotzen zaigu, hemen azkeneko pausoan ipintzen digu, hauek dira eman dizkigun azkeneko bertsioak, demagun bat aukeratu nahi dudala, nik infografiarako aukeratu dudana materialaren ingurukoa izan da, orduan klikatu egiten duzu, hemengo ikonoara, download ikonoan jartzen duzu, downloadi ematen diozu, eta zuzenean deskargatu egiten da, ikusten duzu oso erreza dela. Eta ja hortik infografiara pasatzen dugu. Egia da, saiatu naizela kraionen irudi gehiago ateratzen,
baina ez zitzaizkiten oso errealak iruditzen, eta orduan Pixabayen saiatu nintzen, baina hemengo Pixabaiko irudiak material de higiene del paciente hospitalario jartzen detenean de paraseo, ikusten dezue ez dela, ez du asmatzen. Dalirekin ere saiatu nintzen, baina egunean irudi bat bakarrik doainik ematen ziten, eta orduan ChatGPTera joan nintzen, eta berriro ChatGPTeri necesito una imagen de una enfermera con una esponja limpiando la cara de una paciente que está en el hospital. Eta ematen ziten irudia askoz realagoa izan da, deskargatzeko berdina, deskargarri ematen diozu, eta gero gure infografian txertatzen duzu. Eta behin infografia amaituta, irudiak eta testua amaituta, infografiaren lizentziamendua ipini dut, eta ja modu errezean, ja ikusten duzue, ba, infografia eginda dugula, ba, gure ikastaldean erabili ahal izateko. Bueno, espero azalpena nahikoa izatea, eta ikusten duzue, ba, gaur egun adimen artifiziala erabiliz ikasgelarako materialak modu errezean sortu daitezkela. Eskerrik asko.